Pilar Rodríguez Zabaleta aktorea omendu nahi dugu Zorabiatarro aurtengo jaietan. Emakume honek, antzerkian, zinean eta telebistan egin duen ibilbide luze eta oparoak guztion eskebana merezi duela iruditzen zaigulako. Izan ere, gaur arte egin dituen lanek erreparatzen hasten bagara, konturatzen gara edozein harritzeko moduko bilbidea egin duela interpretazioaren munduan. Bai antzokietan publikoaren aurrean, eta baita telebista eta zineko pantailen aurrean ere. Eta guzti hori eginaz batera, beti jarraitu izan du Andoain Laguntzak bizilagun xume izaten, inolako harrokeria eta handikeriarik erakutsi gabe. Ezin dizugu itzen azaldu, noraino harro gauden gu. Zure lorpenei ezin baitzaie, zure izaterik kendu. Gaur aktorea miresten dugu, eta persona omen du. Andoaindarrok maite zaitu, horrek dena esaten du. Andoaindarrok maite zaitu, horrek dena esaten du. Pilar Rodríguez! Hau da hau, Flamingo berria, dieta bat, Penelopenea, Duplex, Fuencale, Jautajabe, El Comisario, Ander eta Compañía, Teiatupean, Martín, Valverdendi, La Casamentera, Creación, Eclipse, Ciertos Herreros, Lehenengo aldiz esan ziatenean hau egin behar ziatela, esan ziaten gauza oso xume bat izan behar zela, eta esan nien, espero dut ala izatea. Eta bueno, gaur ikusi detenean hau, benetan gelditu naiz harrituta. Eta momentu batzutan emozionatuta. Komisioan edo ibilidianak edo horratzean dauden batzuk eta nire izena bota zutenak eta onartu zutenak eta eskaini zitienak, eskerrak eman edizkiet, bene-benetan, Zorabillako jende guztiari, benetan, eta nola ez, hemen zaudeten guztiari. Mila esker eta musu handi batena.